Kaixo eta ongi etorriak bertzegun batez magazinera. Gaur asteartea dugu, urtarriaren 17. eguna eta gaurkoan ere bai, bi elkarrizketa interesgarrirekin etorriko gara alde batetik eta lehenik eta behin Patxiku Irisarri Ene Nafarroako idazkari nagusiarekin egonen gara. Haiek salatu duten kontu bat eta solasean izan ere, Iruñeko udalak, Navarra Sumak bertan bera utzi du eskoletan bertako produktuekin elikagaiak eta bazkariak emateko programa, hemengoak deaki izenekoa, eta enek salatu du hori nolabait ere aldrebeskeria bat dela gaur egun. Ikusiko dugu zertan datzan haien salaketa hau. Bigarren elkarrizketa batean berriz, Mikel Hortigosarekin egonen gara, bera Fiare Banka Etikako kidea da eta kontatuko digu nola asteazken honetan bihar bertan hitzaldi interesgarri bat egonen den, hemen, hain zuzen ere, Iruñean kontatzeko zertan datzan banku etikoak, banku jasangarriak, zein irizpide dituzten eta zein izaten diren normalki usuarioen edo bezeroen kezkak. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. Urtarriaren 17 zen Kristo aurreko 59. urtean. Julio Cesarrek Rubikon ibaia gurutzatu zuen, gerra zibila piztuz. Eta 1976an, bi abioi estatu batuarrek talka egin zioten elkarri. 4 bomba atomiko erori ziren, horietatik 3 Palomaresetik gertu eta bertzea Almeria inguruan. 1986ko urtarriaren 17an, etak Jose Antonio Ortega Lara baitu zuen. Eta 2009ko urtarriaren 17an, Eroski Euskal Kooperatiba munduko handiena bilakatuko da, 52.000 kooperatibista baino gehiagorekin. Gaurko lerroburu nagusiak. Kontu zibiltzeko gomendioa mantentzen da Elurkota 500 metrotan jaistean. Txibite lehendakariak iragarri du Nafarroko ubidearen bigarren fasearen proiektua jendaurrean jarriko dela. Lehendakariak Tuterako Torre Monreal hezkuntza bereziko ikastetxea bisitatu du Nafarroko ikastetxe guztietako erreferentea. Nafarroak eta Kataluniak lan ildo bateratuak hasi dituzte justizia restauratiboaren eta zigor betearazpenaren arloan. Iruñeko udalak deskontuen bidez edo dirua itzuliz konpentsatuko ditu udalaren kirol instalazioetan, kirol zerbitzen sektorearen greba dela eta eman ez diren zerbitzuak. Iruñak Labrit pilotalekuaren eta Mendillorriko trinketaren eraginkortasuna energetikoa hobetzeko proiektu bat aurkeztu du Next Generation Funds deialdi berri batera. Iruñeko udala giza baliabideak eta baliabide teknikoak prestatzen ari da aste hontarako elur iragarpenaren aurrean izan daitezken gorabeherak minimizatzeko. 3,75 milioi euroko aurrekontua onartu du aho batez Lesakako udala. Ea zer dagoen agenda kulturalean? Asteazkenean, Loreak Belaunetan dokumentalaren proiekzioa 7:30 Zibibox Kondestablean. Eta lagun beltz asko, antzerkia atxaldeko 8:00 izanen da Gaiarren, 3 aktore ezagunekin, Ramon Ibarra, Asier Ormaza eta Asier Sota, sarrera 8 eurotan. Eta hortziralean, Bar Gloria Nerea Ibarzabal Salegiren liburuaren aurkezpena Zaldiko Maldiko elkartean. Nerea Ibarzabal Salegi 1984an Markina Xemeinen jaio zen, bertsolaria, idazlea eta kazetaria da, eta hau da bere lehen eleberria, atxaldeko 7:30. Egin diezaiogun orain gaurkotasunari errepasoa, egunkari nagusien azalak ikusiz. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, KPIa soldatak baino 2% gehiago igotzen da eta erosteko ahalmenaren galeran sakontzen du. Nafarroko hitzarmeneko soldatak 4,49 igo ziren bataz bertze 2022an eta KPIa 6,4ean itxi zen. EAEk bakarrik gainditzen du soldata igoera Foru Erkidegoan. Langilek hitzarmen duinak eskatzen dituzte. Argazkian berriz, elurtutako kale bat eta izenburuan, elurrak denboralea iragartzen du.
Belauak 40 zentimetro elur biltzen ditu eta euriteek 50 litro baino gehiago isurtzen dituzte goizuetan, beran eta lesakan. Berri gehiagotan, aurrekariak dituen gazte bat, Atarrabiako hilketaren susmagarria. UPN-Ppren traizioaz hitz egin du Saias eta Adanerorengana hurbiltzeagatik eta Lizarraldeko linea elektrikoak inpaktu deklarazioa lortu du. Diario de Navarran ere bai, lanarekin zerikusia duen lerroburu bat. Nafarroan zuzendutako 50 enpresa hitzarmenek 4% batez bertzeko soldata igoera izan zuten. 2022ko kopuruak bera egin zuen 2021koarekin alderatuta, baina soldatak 3 puntu igo ziren. Argazkian biserrat ageri da, erabat elurtuta, eta izenburuan, Nafarroa denboralerako prestatzen ari da. Bihartik aitzinera 800 metrotik behera elurra egingo du Foru Erkidegoan, eta hortzegunean 20 zentimetrora arteko lodierak pilatu daitezke Iruñean. Lerroburu gehiagotan, polizia Iruñeko dominikar baten bila ari da Atarrabiako hilketagatik. Alfredo Ogando Uzetaren hiltzaileak, 6 alabaren aita, ihes eginda jarraitzen du igandetik. Gara egunkarian, torturaren ikerketari jarraipena ematea eskatu dute adituek. Kriminologiaren Euskal Institutoko ordezkaritza batek Nafarroko torturari buruzko txostena eman zion atzo Unai Gualde Nafarroko parlamentuko presidenteari. Argazkean Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduko emakume batzuk protestan, eta izenburuan 5 urteren buruan borrokan jarraitzeko 1000 arrazoi. Lerroburu gehiagotan, 100% aberatsenak 2 urtean ekoiztutako aberastasunaren 73% bere ganatzen du, sindikatuak eta patronala berriro bilduko dira lakua tartean egon ondoren, eta pazientearen defendatzaileak lakuari egozten dio Osakidetzaren narriduraren errua. Berri egunkarian lerroburu handi batean kote kabezudoren auzia, behin baino gehiagotan sentitu dugu ez ikusiazerena egiteko nahi bat. Kote kabezudo argazkilariaren kontrako auziaz egin duten En el nombre de ellas dokumentalak zailtasunak ditu argitara ateratzeko. Kasuak urteotan oihartzuna izateko eduki dituen eragozpenen azken adibidea izan da. Berriz isilarazi gaituzte, diote. Burutik pasa zaizkigukeen guztia pasa zaigu, salatu du Izaskun Acosta biktimak. Argazkian pentsionisten borroka eta izenburuan pentsioen aldeko borroka oso bizirik. 5 urte bete ditu pentsiodunen mugimenduak protestan jarraitzeko 1000 arrazoi dituztela aldarrikatu dute. Eta bertze berri batzuetan berrian, gizarte zerbitzuak izango dira Barnus ereduko etxearen erdigunea, eta martxoaren 3ko zentroa sortzeko epea luzatu dute, biktimek hala eskatuta. Eta kitzeko Euskal Herria irratia, lerroburu eta berri nagusian, elurkota 800 metrora jeitsiko da gaur Nafarroan. Arga eta Ega ibaietan ugolde alerta horia ezarri du Ebroko Konfederentzia hidrografikoak, eta Nafarroko Pirinioetan elur pilaketagatik eta haize bolada indartsuengatik alerta laranja ezarri du AMTek. Alboko berrian berriz, Ainhoa Madariagaren hitzak. Ikasleek nahiago duten modalitatea da arrats gauean, atxean bitan eta euskaltegian bertan. Eta azkenik, Argako Zaldaina itxi dute Iruñean Arga ibaiaren gorakada dela eta. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur eguraldiak neguko itxura hartuko du. Gaur ere erruz eginen du euria Kantauri isurialdean eta tarteka mardul botako du eta arratsaldetik aurrera ekaitzak ere jo dezake. Hegoaldean prezipitazioa ez da ipar partean bezain ugaria izango. Egunak aurrera egin ala, temperaturak bera eginen du eta elurra gero eta maila baxuagoan egingo da. Arratsaldean 600-700 metro inguruan egon daiteke, elurraren maila eta azken orduetan baliteke 400 metro ingurura jeistea. Bertzalde mendebal edo ipar mendebaldeko haizeak bazterrak astinduz jarraituko du, batez ere kostaldeko haizelekuetan. Eta bihar negu beteko giroa. Zaparradak sarri botako ditu batez ere Kantauri isurialdean eta bertan tarteka trumoi ekaitzak jo eta txingorra bota dezake. Elurkota 300-400 metro inguruan egonen da, noizbeinka beherago. Horregatik Mediterraneo isurialdean prezipitazioa urriagoa izanen den arren, hainbat eta hainbat lekutan elurra eginen du. Ipar mendebaldeko haizea indartsu ibiliko da, batez ere kostaldean eta Ebro ibarrean
eta hotz sentsazioa areagotu egingo du. Bueno, N Nafarroak idatzi bat, irakurketa bat, kaleratu berri du, eta bertan hemengoak deaki haurreskoletako elikadura programa loteka ez lizitatzeko Iruñeko udalak hartutako erabakiaren aurka agertu da, eta kontu hori zertan datzan argitzeko, gure kezkak argitzeko, Patxiku Irisarria zuzen ere, N Nafarroako idazkari nagusiarekin egonen gara gaur atxaldean. Atxaldeon, Patxiku? Atxaldeon, bai. Patxiku, lehenik eta behin argitu iguzu, zer da hemengoak deaki haurreskoletako elikadura programa hau? Bueno, hemengoak deaki programa hau 2018an, 19 jarri zen martxan, eta programa hau azken finean da elikadura osasuntsu bat ematea txiki-txikietatik, eta kasu honetan Iruñak dituen bere eskola municipalatik, hau da, aurre eskola municipalatik, programa bat. Hemengoak daki izena aski ongi jarrita, izan ere, bertako nekazariak zuzenean eramaten dituztelako janariak, eta hori da programa honen ideia eta funtsa nagusia. Hori gertatzen ez denean, guk ulertzeko Patxi, nondik ekartzen da normalki janaria, nola izaten da, nola funtzionatzen du? Bueno, esleipena bidez izaten baita, orduan, hor normalian kalitatea bigarren esparru batean gelditzen da, eta hor prezioak agintzen du, eta orduan janari hori, edozein supermerkatu handi sartzen alda, edo distribuidora handi bat, eta horrek ekarriko zuen, denda horretan ze produktu dituen, horiek zuzenean eskol horietara, eta gero eskol horietan noski sukaldatu eta eman. Orduan, hor diferentzia handia da, distribuidora batek ekartzea edo zuzenean nekazarietatik ekartzea. Pentsatzen dut, Patxiku, hau zuen aspaldiko aldarria izan entzela, ez, N Nafarroatik? Bai, hala da, azkenean, hau hasi zen, gainera, 2016an hor Pacto de Milan izeneko, paktoan, aipatzen zen, janaria gero eta hurbilegokoa izan behar zela, ez? Eta gaur egun horrek evoluzionatu egin du, eta gaur den egunean PAC berria horren bueltan, baserritik, Maira izeneko ideia bat dago, ez? Eta guztiz bat egiten du, ez? Orduan, 2016an hasitako mugimendu hori, gaur den egunean horretan bihurtu da, baserritik Maira, eta horrek bat egiten du guk pentsatzen dugunarekin, ez? Azkenean, nekazariak beti kexu izaten gara prezioengatik, baina hori gertatzen zaigu, tartean tartekari haunitz direlakoz, eta gero azken finean distribuidorak ere markatzen dituztelako prezioak. Orduan, guk horiek erditikan kentzen baldin baditugu, janari hori jartzea zuzenean, kriston lorpena da, eta hori gainera entitate publikoak egitea, are gehiago. Zeren, entitate publikoak hori egiten baldin badute, apostu garbi egiten baldin badute, lizitazioen bidez eta loten bidez, janari horiek zuzenki jartzeko eskoletan eta eskolako sukaldetan, kriston apoioa da lehen sektorearen dako, ez? Eta horrengatikan, kezka agertu dugu, nonbait iduri du, loteka egitean lan haunitz ematen omen dio administrazioari, eta horren aitzakian, hori alde batera utzi, eta berriz ere dena lote batean
jarri eta horrela esleitu egin nahi dute ez. Bistan da, lote batean jarri ezkero, nekazari batek ez ditula egiten. Ez arroltzek ekoiztu, ez esnea, ez patatak, ez letxugak, ez... Orduan, hor beharrezkoa da, lotetan ateratzea, nekazariak egiazki nahi baldin badugu horretan sartu edo behintzat albidetu hori ez. Batxiku, Google Eartheko lotetan erran nahi du elikagai produktuka, ez? Alde batetik arroltzeak, bertzeko izle batekin endu esnia, eta bar. Eta hori egiten bada lote bakar batean, orduen hor bakarrik ulertzen dugu, supermerkatu eta superfizia handiek lehiatzen aldutela, ezta? Bai. Hombre, hor, Maia jaunak ere aipatu zuen, nekazariak elkartu eta egin alako ute bat, enpresen elkargo txiki bat egitea, ez? Lotea esleipena orain atera da, eta hori 3 hilabetez ez da egiten, eta gainera, ezinezkoa da hori egitea, ez? Eta orduan, ikusi da, kriston esfortzua kosta egin zen proiektu bat, nola sinadura batekin bertan bera gelditzen alden, ez? Eta horrengatik ere dei egiten genion, Iruñean dagoen oposizio guztiei, bertze buelta bat eman dezaion proiektu oneri eta giazki apostu garbia egitea, ez? Aipatu behar da gainera, sozialisten abstentzioarekin aterazela hau aurrera, Maiak egiten zuen proposamena, ez? Orduan, dei berezia egiten diogu batez ere PSN-eko eri, buelta bat eman dezaioten proiektu aintzindaria izan dozen hau, eta sari bastante potoloak ere jasotakoa, estatu mailan, estatu espainiarren mailan, eta gure ustez ezin da, hola, pinpan bertan bera utzi ez. Patxiku, hoi, beti ez, politikan zuek bauzula esperientzia bat, hola izaten da ez, gauzak ez dituzte normalki hain xuxen egiten, baizik eta beti pixket zeharka ez, ez dut erten hemengoak deaki programa bertan bera utziko dugu, baizik eta hor aldatzen dugu irizpide bat, baina praktikan ekartzen duena da, lehenagokora bueltatzea ez, beti erabiltzen dire holako trikimailuak. Bai, hori da, eta programa honetan hemengoak daki, gainera, indar berezi bat egin zen, lehen aipatu ditugun lote hoiekin eta azkenean loteak produktuka dira, indar berezi egin zen, esleipen horretan, puntuatzeko, janari hoiek ekologikoak izateko, eta zenbat eta kopuru gehiago ekologiko, orduan eta puntu gehiago, eta orduan hor ere bazen apustu bat gure aurrei eta elikadura osasuntsu bat emateko, ez? Eta horrek ere ekartzen du gurasoak ere nolabait konprometitzea, gurasoak ere nolabait kontzientziatzea, eta ez da bakarrik aurran janaria ona o txarra edo erdipurdikoa, konbentzionalan ere ona izaten alda noski, baino hor bazen bertze aurrera pauso bat, eta nik uste garrantzitsua izan duzela, batez ere hor, elikagai ekologikoekin eta apustua egiteko. Lehen aipatu dugu, PAK berria, 2030erako lurren 125 ekologikoak izan behar dira, eta noski lurra hortan egiten den produkzioa. Momentu honetan Nafarroan 8% gaude. Eta horrelako proiektuak bertan bera gelditzen badie, ez diogu laguntzen espektatiba hauei ez. Patxi, zaila da ulertzea zergatik ez babestu olako proiektu bat, ez? Zeren badirudi olako ekimen batek denak, ez dakit alde honak dituena, behintzat lehenengo ez begirada batean, hau da, bertako produktuak, beraz, bertako nekazaritza eta ekonomia indartzen dugu printzipioz, ekologikoak gainera, hemen aipatu duzue, irizpidetako bat zela, eta ulertu dudanez,
zuen produktu hau ditzain zuzen ere 100% ekologikoak ziren, eta fruta eta badazketan 160, beraz, erran nahi dut, praktikan produktu handana bat ekologikoak ziren, eta beraz, sanoagoak, bai aurrendako, bai munduarentzat, eta gainera hurbilekoak. Horrek erran nahi du, garraioan ere emisioa jaisten direla, ez? Erran nahi dut, printzipioz, ekimen bat logikoa, eta zaila dela ulertzea zer izaten alduen txarra honek eta ze asmo egoten alden hau bertan bera usteko, ez? Begira, oraintxe aipatu duzu gako bat. Aipatzen zuten, adibidez, garraioa, enpresa batek egiten badu dena, lote batean, justuki, emisioak txikitu egiten direla. Noski, ez digute erraten elikadura hori nondik etortzen den. Gero eskolera bai, furgoneta batean joanen da, bino, elikadura hori nondik etortzen da. Almeriatik, Leondik, iparraldetik, nondik etortzen da, ez? Eta aitzaki bat zen hori, ez? Emisioarena, bino, eske, guari gara hitz egiten, janari batzuetaz, de kilometro zero azkenin direla, 150 kilometro bueltan, eta hor, noski, emisioak askoz gutxiagokoak dira, ez? Orduan, nola neurtzen diren gauzak ere badu bere garrantzia, ez? Eta gero, proiektu hau aintzindaria izan zen, eta aurreko legealdian, zen aldaketaren legealdia nolabait, ez? Eta hor, aurrera pauso batzuk egin dira, eta bertze batzuk, berriz nahigo dute, lehen bezala gelditu, ez? Eta lehen bezala gelditu, ez du inoiz aurrera eginen, eta hori pixkat txartuko nukenik immobilismoaren inguruan, ez? Orduan, goazen gauza berriak egitera, eta une funtzionatzen baldin badu, ongi martxatzen baldin badu, zergatik ez apoiatu. Ikusi bertzerik ez dago, eskolako gurasoen 70% edo gehiago babesten du, hezitzaileak 100%, kasi, zuzendari guztiak ados daude, eta, politikan, batzuk ez badute fitxari mugitu nahi, ez dute mugitzen, eta hori da gertatzen zaiguna, bertan bera gelditzia horlako proiektu politu bat. Gero bertzeixe eta asun bat ere, batxi, baina ere merezi duen aipatzea, pentsatzen dut olako elikagaiak nola baitere enpaketazio eta gutxiago dutela, ez? Azkenean biltzen dituzu hor sagarra kaja batean eta eramaten dituzu, eta beraz hortik ere sortzen den kutsadura, segurazki ere txikiagoa. Azkenean supermerkatu batean jartzen duzun janaria normalki egoten da dena enpaketatua, hoixen batzutan, ez? Txiletik edo Kanadatik etorri behar delako. Ordan alde hortatik ere bai, segurazki hondakin gutxiago. Bai, biztan da, alde hortatik ere hondakin gutxiago, nekazariak kaxatan biltzen ditu bere produktuak, eta da, kaxa hori kotxean sartu, eta pampa, eskolako sukaldean edo biltegian ustea, ez? Eta gero gainera, urrengo bidaian, kaxa utxoiek hartzen dira berriz, eta berriz ere erabiltzen dira, ez? Orduan, biztan da alderdi horretatik ere sekolako bentaja dela, eta da bertze eredu bat. Ez dira etortzen sagarrak modu individualizaten paketatu, etortzen dire kaxatan, eta hori ere bertze abantaila bat, zuk aipatu duzun bezala, bai. Bertzean ikusten nuen patxiku supermerkatu batean, hiru literalmente kiwi, plastikozko kaja batean. Bai, eta plastikozko kaxa, eta igual barruan kartoizko kaxa bat ere bai. Ordu, gaur den egunean merkatu horrela da, astakeria hondiguak ere ikusi ditugu, arrotze prezituea prestatuak eta plastikoan, nik argazki hori ikusi nolekan erran nuen, ez dakit, merkatua izanen da, jendeak erosiko du. Hori da, jendeak erosiko du, baina ez bagara kapaz,
arrotze presito bat ere egiteko gure etxean, badakigu, gero eta gehiago kosta egiten zaigula, sukaldean sartu eta gauza sukaldatu, baina hainbesteraino, nik uste du baina arrotze presitoak egiteak ere badu bere arriskua, badakizu, faltan zera dizu olioak eta... Erredurak eta bai, arriskutsua oso, baina, bueno, nola den, ez? Batzutan, absurduaren, muga hori ere ikusten da horrez, batez ere, aipatu duen gai honekin, ez? Patxi, ez dit harritzetik uzten, nola gauza batzuetan, ez? Industriako lanetan eta ikaragarrizko adierazpenak eta espitxak izaten ditugu, baino aldiz nekazaritzai dagokionean, orduan nola lehenesten direnez bertze kontuak. Aipatzen genuena, hemen txen izardakit, ultzamako produktu bat ekarri beharrean, Kanadatik, ez? Munduaren bertze puntatik etortzen da. Edo, zuri Patxiku noiz baitere entzun dizut, nola eramaten ditugun eskuak burura, adibidez, Siemens Gamesako langileen postuak arriskoan egoten direnean, baina nekazaritzan, ez? Egunero lanpostuak galtzen ari direnean, hor ez dugu deus erraten, ez? Eta ez dakit Patxiku nola baiteko agrofobia bat edo ez aldugun ere gure jendartean eta politikarietan nola baitere ikusten dutena hori, akaso iraganeko kontua zena, ez? Eta modernizatu behar dugula eta dena digitalizatu behar dugula, ez? Ez dut uste agrofobiarik dagoenik. Hemen badaude lehentasunak. Eta lehentasun horietan, gure elikagaiak osasuntsuak izatea, ez dago momentu honetan gizartearen lehentasun bat. Lehentasuna da, Cancunera joan, edo ez dakit non eskietzera, hortan gastatu dirua, eta elikagaia, joanen nahi supermerkatu eta alik eta merkeena erosiko dut, total, bat edo beste onak dira, merkaturatzen diren produktu guztiak, baina, klaro, horratzean daude modeloak, lehen aipatzen honen modelo ekologikoa, hori baino osasuntsuagorik, bai lurrentzat eta bai guretzat, eta aldiz, modelo intensiboetan, ikusi besterik ez dago bideo batzutan eta Ameriketan letxugak eta nola ateratzen dituzten, ez? Hemen igual, herriberan batzuk gerrilla puskatu eta nabalakin bat-banaka ateratzen dituzte letxugoiek, baina beste tokiatzutan sartzen diren makina batzuk, eta pinpan, ez? Orduan, agrofobia, ez, nik uste lehentasun kontuak direla, eta gero, gainera orain, IPC honekin eta lenguan ikusten nuen, janari 15% igo dela, eta sekolako kalapita sortzen du horrek ez, guk oraindikan 15% hori ez dugu nabaritu. Pentsa, hor tartean daudenak eramaten dute 15% hori. Adibide bat jartzearren, aipatu duzu, Siemens Gamesa, eta guk nola tantaka bagoa zen, joan den urtean, ez dire Nafarroko datuak, Erkideoko datuak dira, joan den urtean ez, 2021ko maiatzatik 2022ko urri arte, Erkidegoan, Bizkaia, Araba eta Gipuzkoan, 23.000 esneko behitik 6.000 eta piko hil zituzten. Hau da, hori da, kriston rekonversio brutala da hori. Eta horrek zerra nahi du, horre tantaka batzuk erori egin direla. Rekonversio horrek zerrekatzen du, orain esne eskazia denez, esnea igo egiten da. Eta hor bai, sektorean nabaritu da igoera bat, baina izan delakoz rekonversio brutala. Eta tantaka erortzen diren nekazari horiek ez dira teleberritan agertzen. Hori bai, enpresa batek 200 lagun bota behar baldin baditu, teleberriak horrekin irekitzen dute. Hori da diferentzi bakarra, ez? Eta tantaka erortze horrek
Gero, bueno, bere ondorioak ditu, zeren nekazaritza ere, ez da sobera atraktiboa, eta atzetik ere jende guti dator, eta horrek relebo generazionalak eta horlako historioak, hor daude ez, gure arazo handienetariko bat, baina, bueno, norbaitek jarraitu beharko du. Nekazariak ez baute jarraituko dute enpresak. Eta janen ditugu 3D egindako txuletak eta horrelako suzedanioak janen ditugu. Uste dut horrere hiztegian karne 3D eta ez baita haragia. Nik uste hiztegian ere igual guk hasi behar dugula borroka bate egiten zer den zer, eta bueno, guk egiten duguna da haragia, eta beste hauek egiten dutena da, ez dakit, beste zeo zer. Pasta bat, koloranteekin eta figura bat eman, eta listo, ez? Eta hor, igual txuleta bat ateratzen dizute, ez? Baina etorkizunan, edo badaude nekazariak eta ikoizten dugu produktu osasuntsu bat, edo bestela, enpresa handia hauek, ari dire kriston inbertsioak egiten I+D+I horretan, eta horiek ez dira urruti, Batek aipatzen zuen, hitzaldi batean. Bueno, zuetikan zenbatek ditu frigorifikoa ireki eta gulak atera zirelikan ere, arraian txarrena pasta bat egiten dute, eta, bueno, gaur den egunean gulak edozin frigorifikotan. Honek eraten zu, hemendik 10 urtera, izanen dituzue 3 deko txuletak zuen frigorifikotan. Horrela erraten zuen. Eta nola egiten ari diren kriston inbertsioik eri buelta mamatzaio, kanpaina publizitario potentea eginen dituzte, eta hasiko gara, txuleta horiek jaten. Agian ez ditugu ikusiko horiek sagarrotegi batia, bestela ja, bueno. Edo ez, kusi barko da, zeren etorkizuna, ez da seguraski hauek aurre ikusten duten bezain superteknologikoa, eta horrazten direnean ere materialak eta energia eskasiatzen kontuz. Ez alden izanen etorkizuna, nolabait ere hortxen, aipatzen zenuen gerrontzia makurtzen duen herriberako nekazaria, eta ez estatu batuetan hegazkinez, ez? Ere egiten dituzten landa horiek. Ikusi barko da zer den etorkizuna, seguraski ere uste baino ezberdinagoa izanen da. Ezein kasuetan txiku gelditzen naiz, bota duzun hausnarketa horrekin, interesgarria iduritzen zait, orain IPC-arekin, KPI-aren igoerarekin nola aldarrikatzen dugun etengabe, eta zilegitasun guziarekin soldaten igoera ere behar duela, baino ez alden ere defendatu behar azkenean produktuak, nekazal produktuak ez aldiren goratzen, hain zuzen ere munduaren bertze puntatik etortzen direlako, ez? Eta bertako nekazaritza adibidez ere defenditzea, baita ere dela IPC-aren eta inflazioaren igoeraren kontrako neurri bat. Iruditzen zait aski interesgarria ere denek kontuan izateko. Bueno, edozein kasutan, hementxen, txiku irisarrik Nafarroko idazkari nagusia kontatu diguna, kasu honetan, hemengoak deaki, aurreskoletako elikadura programa loteka ez lizitatzeko Iruñeko udalak, Navarra Sumak hartutako erabakiaren aurka agertu direla. Txiku irisarri, mila esker handitz tartea hau hartzeagatik. Zuei tartea hau eskaintzeagatik, noski. Ikus ditzagun Iruña herriko udaletako albisteak. Musika eta dibertsio eguna Burlatako jubilotekan, datorren hortzilarean, 11:00 Mikelino anaien eskutik. Horretaz gain, Burlatan ere herritarrek parte hartzeko atal berriak sortzeko helburuarekin, eta Burlatako herritarrak udaletik sortzen diren ekimen eta erabakien protagonista izan daitezen, kultura eta kirol elkarteak oroar, kirol klubak, instalazioetako abonatuak eta kultura eta kirol zerbitzuen erabiltzaileak, eta oroar, herritarrak gonbidatzen dira hurrengo egunean izango diren ataletan parte hartzera. Urtarrilaren 30ean astelena 6:30 da hurrengo hitzordua.
Eta Iruñean autokontsumorako 16 instalazio fotovoltaikok jaso dituzte 2022an Iruñeko udalaren diru laguntzak. Laguntza horiek autokontsumoaren garapena babesten dute. Izan ere, 2022an bikoiztu eginda instalatutako potentzia eta ia 2400 kilobatio instalatu dira. Horrez gain, bertze berri batean, udalak 450.000 euro bideratuko ditu krisi egoeran edo etxe bizitza desegokian bizi diren familiei alokairua emateko laguntzen deialdira. Deialdiak 2023ko urte osoa hartzen du, baldin eta aurkezten diren eskaerei erantzuteko aurrekontua badago. Eta azkeneko berri batean, Iruñean ere bai, udal garabiak 7.600 ibilgailu kendu zituen iaz bide publikotik. Udalak €1.000.000 euro bideratuko ditu 2023an garabi zerbitzuaren kontratua luzatzeko. Onditzetan, hor ostatuko elkarrizketetan, kaina bat hartzen gaudenean erraten dugu, mundua arras gaizki dago eta errua banku dute. Horiek lapurtzen dute diru guzia, horiek finantzatzen dituzte gerrak eta hortzen da arazoa. Akaso egiaren zati bat ere izanen da, baino eta banku etikoak egoteko modurik ba aldago. Bada norbaiti, hori ere bururatu zitzaiona eta halako proiektuak martxan jarri zituztenak, Italian, Estatu Espainiarrean ere bai, eta Euskal Herrian ere bai, 2000 urte inguruan FIARE proiektuarekin, ikusiko duzue hain zuzen ere zertan datzan kontatzen ari dizuedan guzti hori, izan ere, hau guztia hobe azaltzeko, asteazken honetan, 7etan Plaza de la Cruz Institutuko areto nagusian, hitzaldi bat izanen dugu, La banca ética, una alternativa consolidada en Navarra al servicio de los ciudadanos. Hitzaldi interesgarria izanen dugu, baina motoreak berotzeko gaurkoan ere bai solastuko gara, gai horretaz, eta horretarako hemen FIAReko Nafarroko kide den Mikel Ortigosarekin. Egonen gara, atxaldeon, Mikel. Arratsaldeon. Mil esker guren egoteagatik, Mikel. Osongi. Lehenik eta behin, zergatik hitzaldi hau, hemen urtea hasten den honetan? Egizuteko, FIARE da banka etiko bat eta beti ari gara esplikatzen zertan datzan, zertarako den, nola funtzionatzen duen, nor gauden, norekin ari garen aukoria guztia egiten, baina bereziki aurten bazegoen proiektu bat, cohousing proiektu bat, eta proiektu horren inguruan zebiltzan batzuk, ikusi duten batzutela honen berri izateko beharra, ez? Eta ikusi genuen aukera, bai proiektu horrekin eta horri da proiektua da, Itxekonak kooperatiba, eta horiekin batera antolatu dugu hitzaldi hau. Hitzaldi honetara etorriko da Peru Sasia. Peru Sasia da, Deustuko Unibertsitateko etika irakaslea, eta banka etikan azkeneko 30 urtetan ibili den pertsona importante bat, ez da? Eta gainera, orain, momentu honetan da, Europako banku etikoen elkarteko presidentea, ez? Aukera paregabea zen hona ekartzeko, hauekin batera antolatzeko, eta urte hasiera honetan ere, jendeari beste alternatiba bat erakusteko. Luxuzko elkarrizketa beraz, Perurekin izanen duguna. Hortxen, euskaraz, gazteleraz? Gaztelaniaz izango da, bai. Euskaraz baki, baina hitzaldia gaztelaniaz, bai. Kasu honetan gaztelaniaz, hortxen hitzaldi interesgarri hori ezagutzeko hobe zer den banka etika, baina gaur guk ere Mikeli galdetuko diogu, kontatzeko pixka zer den banka etika. Mikel, bakita handizetan kontatu duzula, zer da FIARE? FIARE banka etika da banku bat. Esan nahi dut, ez da nolabait doaintzak emateko erakunde bat, edo gobernuz kanpoko erakunde bat, ez daki pobreak laguntzeko, bai horretarako, baina banku bat da. Eta nolabait hitz guztiekin eta lege guztiekin. Esan nahi dut, bete behar ditula, banku guztiek betetzen dituzten baldintzak, eta FIAREren atzen ere, kasu honetan, Italiako eta Espainiako estatuen nolabait
babesa eta kontrola du, ez, fiare. Bueno, hori alde batetik. Baina hortaz aparte ere da mugimendu sozial bat izan nahi duen ekimen bat, ez. Horregatik antolatzen da, kooperatiba bezala, horregatik dauka funtzionatzeko modu berezi bat, hau da, kasu honetan, kooperatibako kide guztiek horretan jarri dugun dirua gora bera baldintza eta eskubide berdinak ditugu, ez? Eta horregatik da demokratikoa, horregatik antolatzen da tokian tokiko elkarteekin eta sareekin elkartzen da. Azken batean da gizarte hau aldatzeko tresna bat. Tresna finantziero bat, baina tresna bat da, ez? Baina hala ere banku bat da. Bi gauza horrek baditu, ez? Ekimen hau sortu zen orain dela 25 urte Bilbo inguruan, hor egin nahi zen, Euskal Herrian edo banku bat, banko alternatibo, banko etiko, azkenean geratu zen banko etiko izenarekin, gero ikusi zen, hasi zen ona Nafarroara ailegatu zen 2005an, eta edatu zen estatu osora. Ikusi zen momentu hortan, bankuen egoera oso latza zela, ez zela oso erreza izango banku bat sortzea hasieratik. Orduan hasi zen elkarlanean Italiako proiektu batekin, hura zen Banco Popolare Etika, poliki ikusi zen, igual, honena zela, haiekin batera proiektu bat eta proiektu bakarra abiatzea, eta horretan ari gara, ez? Orduan, orain deitzen da, banka etika, fiare banka etika, eta, horrekin ari gara. Urte hauetan asko kostatu da martxan jartzea banku bezala, asko kostatu da, espero baino gehiago, baina, gaur egun funtzionatzen duen bankua da, zerbitzu bankarioak ematen dituen bankua da, eta batez ere, proiektu eraldatzailearen zerbitzura dagoen banku bat da. Hora esartuko gara xehetasun gehiagotan banka etikan, lehenik, Mikel, zu nola iritsi zinen fiare banka etika honetan parte hartzera? Nire iritsi nintzen, nahi gogoratzen, nola enteratu nintzen, nahi gogoratzen, baina gero, asteazkenean dugun hitzaldi horren antzeko hitzaldi baten izan nintzen, eta ikusi nuen, hor bazegoela bide bat egin zitekena, eta ikusi nuen, horretan ere nire ekarpena egiten nuela, besterik gabe. Bakite banka etika berez oxymoron bat dela, edo eman dezakela, ez? Osea, ezinezko gauza bat. Eta izateko oso konplexua da, batzuetan oso egoera zailetan tokatzen da lan egitea, baina ikusten dugu oso tresna eraginkorra ere badela, ez? Eta oso berriazkoa dela, bai. Zer nolakoa, ez dakit adibide bat jartzen duzun, zer nolako dilemak izaten aldituzuen momentu batean? Askotan da, adibidez, esan dut ez, proiektuen zerbitzura dagoen banku bat da. Baina, adibidez, proiektuak aztertzeko momentuan, batzuetan baude dilema handiak, ez? Noraino den proiektu hori eraldatzaile, noraino nolabait eskatzen duen proiektu horren azterketa ere, noraino garen gai hori ikusteko, azken batean hor badaude banku honek baditu bi elementu oso diferente, ez? Bata da azterketa sozioambientala, eta horretan voluntario batzuk gaude edo, kasu honetan tokian tokiko voluntario talde bat sortzen da horretarako, nolabait, eta adibide bat emoteko, Nafarroako voluntario horietan daude, kasu honetan, Teraperos de Emauseko kide bat, Medicus Mundiko beste kide bat, eta gero dago ekologistan martxaneko beste kide bat. Oso nahi dut, fiaren dauden sentsibilitate guzti horiek bildu nahi dira, ez? Claro, horiei tokatzen zaie, azterketa sozioambiental egitea, ez? Eta batzuetan hor, noraino onartu behar dienez, hor daude irizpide batzuk eta horretan zorrotz jokatu behar da, ez? Azken batean horretarako dago fiare. Ikustiko proiektu horiek benetan eratzaileak diren ez, ez? Hori bat, baina gero dago, eta bide garritasun
ekonomikoa duen azterketa, ez? Hori ere, ikusi behar da, guk ezin dugu, guk gara banku bat, eta neurri baten ere guk uste dugu ezin direla bultzatu bideragarriak ez diren proiektuak. Azken batean, hori ere ez da nolabait jasangarria, ez? Hor ere badaude, denetik, batzuetan ia proiektu horiek noraino, ordan, bi kasu horietan, gure aldetik ere saiatzen gara proiektu horiek ere hobetzen, ez? Alderdi sozialmentaletik, baina baita ere bideragarritasunaren proiektu aldetik, ez? Eta batzuetan tokatzen da esatea ezetz. Eta hori pentsatzen dut, Mikel, ez dela kontu erreixa izango. Hau da, banku tradizional batean, ez? Erabat onartua dugu eta asimilatua bankuak erraten dizu ezetz eta txao, baina, karo, ja denean jendea, ez, hurbilekoa, mugimendu sozialetako eta bar, ezetz ematea pentsatzen dut, ez dela erreixa izango, eta proiektuetako jendea, pixkat mutur jarriko dela ere bai. Claro, hori hala da, esan dut, batzuetan tokatzen da esate ezetz, eta batzuetan ulertzen da, eta beste batzuetan ez. Hori hola tokatzen da, ez. Baina, oroar, esan behar da, badago komunikazio ona, normal ulertzen direla gauzak, eta bukaeran, oroar, ez, baina, beti tokatzen da, ez. Batzuetan, esatea ezetz, eta, Nafarroan proiektu gehienak onartzen dira, eta batzuetan igual moldatu behar izaten dira proiektuak, baina, oroan hola tokatzen da, ez, bai. Mikel, oraindik ez dugu galdetu, egin beharreko galdera garrantzitsua, zertan da etikoa aipatu duzu gauza batzuk, demokratikoa, sozioambientalitzarea aipatu duzu, zein dire demagun irizpideak edo pilare funtsezkoak errateko banku hau etikoa? Bueno, a ber, hemen batez ere, esango nuke, elkartasunezko ekonomiaren nolabait baloreak direla nagusiki, ez? Hor dago berdintasuna, ingurumenaren zainketa, tokian dagoen egoerari hori lotua egotea proiektua, berdintasuna esan dut, ez? Demokrazia, esan dute, horiek dira balore nagusiak, ez? Gero, orain, batez ere, hori nola zehazten da, ez? Eta gero demokratiko izatea hori, ez? Nola zehazten da? Orain badaude nolabait lan egiten ari direnak, ez? Bata da gobernantzaren azterketa, ez? Osa, nola gobernatzen da proiektu hau? Esan dut, proiektu honetan badaude bezeroak eta bagaude bazkideak, ez? Bezero izan daiteke arazorik gabe, bazkide izan gabe ez, baina gero bagaude bazkideak. Eta hor bazkide guztiok, esan dut, boto emateko badugula aukera eta bazkide bat, boto bat, ez? Naiz eta bankuan diru gehiago edo gutxiago eduki, hori berdin da, ez? Orduan, azken batean, pertsonek, jendeak dauka hor botoa, ez? Baina hortik aurrera ere, gobernantza hortan implikatu nahi ditugu tokian tokiko taldeak, ez? Eta horretan, batez ere reasekin ari gara etengabeko lanean, ez? Edo, adibidez, baita ere gobernuz kanpoko erakundeen koordinadorarekin, orain geltoki proiektuan dabiltzan beste talde askorekin. Azken batean, horiekin batera lan egiten dugu eta horiekin batera nolabait ekintzak egiten ditugu, ez? Baina gainera, horiek ere sartzen ditugu gure gobernantzan beste modu batean, ez? Da modu oso konplexu bat, azken batean ez da ohiko halako gauzak egitea, ez? Baina, hori da gure gobernantza etikoa, ez? Hori alde batetik, ez? Eta gero, etikoa proiektuak garatzeko momentuan, guk ditugun irizpide hori. Esan dut lehenago elkartasunezko ekonomiaren irizpideak nolabait erabiltzen direla proiektuak baloratzeko. Horiek dira nagusiki gure irizpideak, ez? Mikel, banka etika, fiare. Horrek nahi du, banku konbentzionalak ez direla etikoak?
pues, noski gara sartzen hortan, noski, badakit eta horretan gainera orain badago eztabaida bat, Europar Batasunak ezarri zituen irizpide batzuk esateko zein diren finantza jasangarriak, ez? Eta orduan, claro, finantza jasangarriak izateko badaude baldintza batzuk. Claro, hor finantza jasangarriak, finantza etikoak, hor badago mundu, pues, bueno, eztabaidagarri bat, ez? Guretzat finantza jasangarriak izatea ez da aski. Finantza jasangarriak batez ere nolabait bederatua dago proiektu ambientalak garatzeko, ez? Baina, bueno, guk baditugu irizpide, nolabait gure irizpide propioak, zer den etika. Ez bakarrik beste banku etikoak, bueno, baina guk batez ere esan dut, guretzat etikoa da bai irizpide horiek erabiltzen ditugulako, ez? Ekonomia, eta igual replikatzeko, ez? Berdintasuna, ingurumenaren zainketa, demokrazia, tokiari lotuta, gero kooperazioa baita ere, ez? Nola hemengo proiektu erik ze lotura duten, pues, toki pobreagoak diren beste batzuekin, ez? Eta nola baita aritu haiekin batera, azken batean horiek guztiak dira gure irizpideak, ez? Baina gero, nik guretzat oso importantea da gobernantza. Gobernantza etikoa eskatzen du hori jendea implikazioa proiektuan, herritarrak sartzea gure proiektuan, herritarren esku jartzea, benetan hori da gure, eta orduan, eta ikustea gure proiektuare, nolabait, bueno, esango nuke mugimendu eraldatzaile baten partaide izatea hor ere bai, ez? Osa, gu ez gaure isolatuta, gu gaude beste batzuekin batera, pues, bueno, pues, nolabait, ekonomia alternatibo bat sortzeko ekimen hortan, ez? Mikel, banka etikan fiaren ere norbanako gisa parte hartzeko aukera da, erra nahi dut, nik bakarrik nahi ditut jarri hor nire aurrezkiak eta dirua atera kajero batetik, hori ere egin daiteke. Bai. Osa, izan daitezke, bezero, orduan lehenago aipatu dut, ez? Zenbat kotatu zaigun martxan jartzea, benetan, nolabait, operatiboki edo pues, zerbitzu bankarioak emateko, ez? Eta bagara gai, osa, orain ere, pues, nik neuk, bueno, nire gastuak, nire soldatak, nire gauzak, bai tutor, badut txartela, pues, badaukat orain pues, transferentziak egiteko modua, eta orduan nire bankua fiaria da, ez? Badauka pega txiki bat, eta da, guk ez ditugula beste bankuek duten bezala, ez ditugula kutsazainak edo, orduan guk beste banku batuen kutsazainak edo erabili behar ditugu. Batzuekin ditugu hitzarmen bat oso gutxi ordaintzeko, baina hortik hortaz gain bagara banku oso bat, ez? Baina hori da bezero izateko, orain. Hori baino gehiago, izan nahi baduzu, ordan bazkide izan zitezke. Ordan ja gure proiektuaren parte bat zara, ez? Hortik aurrera ja gure bazarretan, gure ekimenetan parte hartzen alda, eta ez hori bakarrik. Guretzat, gure nolabait hain zuzen ere, hori da gure bankuaren funtsa, ez? Azken batean partaidetza. Bestela, eta gure gobernantzaren garrantzia hor dago, ez? Partaidetza hortan. Urtero Nafarroan egiten dugu batzar bat, esplikatzen ditugu zein diren proiektuak, urtero egiten ditugu hemen ere hainbat ekimen, esplikatzeko zein proiektu garatzen ari digaren urte bakoitzean eta bar, eta gero tokatzen denean egiten da banku guztiak bezala badugu administrazio kontseilu bat, eta horretan bozkatzen da. Eta ordan hor bozkatu behar da, egiten da gaur egun ja telematikoki bozkatu behar da, ahalegintzen gara Nafarroako jendea aurkezten, badugu Nafarroako pertsona bat banku osoko administrazio kontseilua, Arola Farre, orain, Nafarroakoa dena, eta oso pozik gaude horregatik. Esan dut, horretan ere parte hartzeko eta modu aktiboan
parte hartzera gonbidatzen dugu, ez? Miguel, pentsatzen dut, tokatu zidalako nire ere, jende honditzek, ez diola nola erran, konfiantza gehiagirik ematen, ez? Ni ere solastu naiz noiz bat ere honetaz inguruko norbaitekin, ez? Eta uste dut, deskonfiantza hori erratean, banka etikoa, ui. Egoten direla bi kontu, ez? Batez ere. Batetik, aipatzen zenuen oksimoron hori, ez? Jendeak erraten duela, bueno, etiko hori izanen da, ez? Publizidade modu bat, iragarkia, haiek erraten dute etiko, baina gero hauek nahi dutena da etekina, ez? Eta gero bertze aldetik nik uste zalantza da, ea zenbateraino fiatzen alden, ez? Dirua hor uzteko. Sensazioa bezala, bueno, hori da banka etika, hori ez da banku serio bat. Bale. Lero epotu dut, elkartasunezko ekonomiaren oinarri batzuk, bat ahaztu zait, eta da gardentasuna. Osea, hori da, esan duzu bezala, da gauza funtseskoa, ez? Fiaren mailegua eskatzen duen pertsona orok jakin behar du, bere proiektua egongo da toki batean esan da begira. Honi eman zaio hainbeste diru proiektu hau garatzeko, ez? Hori ez da gertatzen banka tradizionalean. Hori ez da gertatzen banka tradizionalean. Eta esaterako, hemen oso gertu daukagu traperos de mous, bai? Ordan, honi eman zaio proiektu bat, eman zaio mailegu bat, hainbat urterako, eta ordan jende horok badaki eta sartzen da fiareko webgunean eta ikusten aldu, hemen eman diren proiektu guztiak. Estatu osoan, eman diren proiektu guztiak daude hor, ez? Claro, urtero ematen da, zein den, bueno, gero, egizeteko, azkeneko urte hauetan ere, estatuen aldetik bankoen segimendua zorroztu da. Zorroztu da puntu bateraino, baina zorroztu da. Orduan, banko guztiek eman behar dute bere egoerain berri urtero, ez? Guk badaukagu urtero jartzen dugu hor webgunean dago dena, ez? Dena dago, zein den, zenbat diru dauden maileguetan, zenbat diru dagoen aurrezketan, zenbat diru dago kapital sozialean, zenbat diren irabaziak, hor dago dena, ez? Eta zein diren, nolabait, finantzatu diren proiektu guztiak, ez? Zenbat bazkide garen, eta hola, ez? Bueno, nik ulertzen dut mesfidantza hori, teologikoa da, eta gainera, neurri bat iruditzen zait ona dela mesfidantza hori. Baina, bueno, gure kasuan, jende guztiak ikus dezake, ez? Zein den fiarek ematen dituen laguntzak, eta ordan, diru laguntzak ez. Zein diren ematen den maileguak, ez du laguntzarik ematen. Hor, egia da ematen dira, doaintza batzuk, ateratzen dituen, azken batean, irabazietatik, parte bat da proiektuak sendotzeko, eta beste batzuk dira normalean kooperaziorako, ez? Baina, bueno, hori ere dago dena hor webgunean. Eta Miguel, bigarren aipatzen genuen mesfidantza hori, erratea, hau ez da joango pikutara, hau da, nire hartzen dut hor nire dirua, eta banko hau ez da joango hori, alkarajo. Bai, bueno, hor, arrisko hori badago, esan dut. Esan behar da gauza bat, eta da, arrisko hori baldin badago ere, beste printzipioz eta teorian, beste banku batzuetan, baina arrisko txikiagoa dela, eta gauza zergatik. Fiaren arraroa badirudien arren, oso, nola ditzen da, maileguak ordaintzen ez direnean, bueno, azken batean ez dago problemarik izaten maileguak kobratzeko. Bai, morositate tasa txikia dago. Morositate tasa txikia dago, segurazki gore nolabait mundua txikia delako, ez? Eta hori alde batetik. Eta gero ere, orain adibidez pandemian izan ziren arazoak, baina hasieratik fiaren saiatu zen guztiekin hasieratik lan egiten, igual aldatu behar baziren baldintzak aldatzen, esan dut horren atzean ibili da, ez? Baina, bueno, arrisku hori badago proiektua, bankuak, bueno, horre, banku guztiak bezala, eta proiektu ekonomiko guztiak bezala, badago arriskua, erreka jotzeko, eta
baina oso arrisku, bueno, esan nahi dut, orain une honetan, estatuen aldetik dagoen ikuskaritza hori handiagoa dela, baina, bueno, hor badago, aukera txiki hori badago, bai. Baina, beste guztietan bezala. Beste guztietan bezala, edo gutxiago, erraten zuen bezala, zeren azkenean, seguraski inbertsio ero gutxiago egiten dira, ez, bideragarritasuna kontuan hartzen da. Bueno, edozein kasutan, honetan guztian sakontzeko aukera izanen dugu, aipatu dugu bezala, errepikatuko dut asteazkenean Plaza de la Cruz Institutoko areto nagusian, 7etan, izanen da hitzaldia, eta kasu honetan, Peru sasiak emanen du hitzaldi hori, hemen Mikelek erraten zuen moduan, 30 urtez mundu honetan ibili den pertsona, eta momentu honetan gainera Europako Banku Etikoen elkargoko lehendakaria, egundoko hitzaldia, hementxen sarrera bat egin diogun gai honetan, nahi bertze sakontzeko, eta bertzenaz, badakizue, ere kontaktuan jarri hemen Nafarroako Fiarekin, Nafarroako Bankaetikarekin, eta hortxean izanen da aukera, gehiago ezagutzeko. Nik hortxean uzten dut nire mezua, hau baldin bada banku etikoa, zer erran nahi du, gainerakoak ez direla etikoak, hortxean, hausnartzeko kontuak, hemen gurean gaurkoan, Mikel Ortigosa Fiare Nafarroako kidea, guri tarte hau eskaintzen, mil esker onditz. Mil esker. Hauxen izan da dena gaurkoz, astearte honetan, bihar ere asteazkena printzipioz, hemen egonen gara. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.